Gabiatu da korrika, Euskal Herri osoan zehar 1980 urtetik egiten den euskararen aldeko ekimen erraldoiena eta jendetsuena. Euskararen aldeko kontzientzia suspertzea eta euskaltegien eguneroko lana indartzeko dirua biltzea ditu helburu. Irudietan, 21. korrika, 2009ko apirilaren 4an Garesen hasita, 11 egunez eta gelditu gabe, 2000 kilometro baino gehiago euskararen alde egin zituena Gasteizeraino, kilometro bakoitzean lekukoa, eskuz esku pasatuz korrikalarien artean. Kaixo eta ongi etorriak Politikaldia saio berri batera. Gaurkoan euskaraz bakarrik ez, baizik eta munduan sakabanatuta dauden beste hizkuntza gutxitu batzuen inguruan mintzatuko gara. Euskara horietako bat da, eta korrika gure jatorrizko hizkuntzaren irakaspena eta erabilerak sustatzeko ekimen garrantzitsuena. Baina ba al dakigu nolakoa den gainontzeko hizkuntza gutxituen egoera munduan? Munduan 6.000 hizkuntza daude bizirik. Hizkuntza aniztasun handiena duen herrialdea Papua-Ginea berria da, 850 hizkuntza inguru dituena. Baina aniztasun hori arriskuan dago gainontzeko herrialde askotan. Izan ere, munduko hizkuntzen 50% gutxi gorabehera desagertzeko arriskuan dago. Esmintzon Institutuaren arabera, hizkuntza aniztasunaren galtzea Europar kolonialismoaren edapenari zor zaio hein handi batean. Ingeleza, Frantzesa, Gaztelania eta Portuguesa jatorrizko hizkuntzak ordezkatu dituzte eta ordezkatzen jarraitzen dute Amerika, Afrika eta Ozeanian batik bat. Hizkuntza gutxitua soziolinguistikari loturiko kontzeptua da. Historian zehar edo gaur egun bazterketa, jasarpena edo debekua pairatzen duen hizkuntza oro jo daiteke gutxitutako hizkuntzatzat. Prozesu hau botere publikoek kontzienteki sortua eta sustatua izan daiteke, baina era naturalago batean ere gerta daiteke, esaterako migrazio fenomenoen ondorioz. Eta kontuz, zenbait kasutan gutxiengoko hizkuntza ez da kontzienteki gutxiagotua izan, hiztun gutxi dituzten hizkuntza kasu, zekiera adibidez Europar batasunean. Historian zehar, kontzienteki gutxituak izan diren hizkuntzak estaturik gabeko nazioena izan dira nagusiki. Halako hizkuntzek ofizialtasun estatusa izan ez dutelako beste hizkuntza batzuen aurrean, estatu hizkuntza nagusiaren aurrean batik bat. Eta lurralde baten jatorrizko hizkuntzak estatusik ez izatea hiztunek euren hizkuntza argudiatzera darama, bereziki ekonomia eta akademia mailan, eta horrek umeenganako transmisioa kolokan jartzen du. Gutxiagotze prozesu hauek ez dira saihestezinak eta prozesu historiko ezberdinen emaitza da. Kontzienteki bideraturiko asimilazio eta uniformizazio politikaren ondorioa. Jarraian, zenbait hizkuntza gutxituen egoera hurbiletik ezagutuko ditugu. Lehenengo mapa honetan, Txile eta Argentina artean bizi diren maputzen lurralde eremua ikusten dugu. Beraien hizkuntzaren jatorrizko izena Mapudungun edo Mapudungun da eta gaur egun 258.410 hiztun daude. 1983an Txileko 19.253 lege indigenak hizkuntza indigenak aitortu, errespetatu eta babesteko zenbait neurri biltzen zituen, baina oraindik ez da hezkuntza sistema arautu ofizialetan erabiltzen eta egun Maputze hizkuntza Galbarino eta Padre Las Casas komunetan bakarrik da ofiziala. Guatemalan ere maia hizkuntzen familiakoa den hizkuntza bat hitz egiten da, katzikela. 275.000 hiztun inguru, baina ez da ofiziala. Guatemalan hitz egiten diren 25 hizkuntzen artean ofiziala den bakarra gaztelera baita. Hala ere, hainbat legeren bidez nolabaiteko babesa lortu du katzikelak. Kitzua simi edo runa simi, Ekuador eta Kolombian hitz egiten den beste hizkuntza gutxitu bat da, eta ketzua aldiz Peru, Argentina, Txile eta Bolibian. 8 eta 10 milioi hiztun artean daude Peru, Bolibia, Ekuador, Kolombia, Txile eta Argentinakoak batuta. Gaur egun, hizkuntza ofiziala da Perun, Bolibia eta Ekuadorren, baina ez Txile, Kolombia eta Argentinan. Perun, 1975an onartu zen lehen aldiz kitzua hizkuntza ofizial gisa. Bolibian 1977an aimararekin batera, eta Ekuadorren 1983an aitortu zen lehen aldiz, konstituzioan kitzua eta gainerako jatorrizko hizkuntzak herrialdeko kulturaren parte zirela. Eta 2006an konstituzioaren bidez aitortu zitzaion ofizialtasuna Ekuadorren. Kolombian dauden jatorrizko 25 hizkuntzetatik gutxitutako bat, nasai ue da, 35.000 hiztun inguru dituena. Aniztasun hori Kolombiako konstituzio politikoan onartuta dago. 10. artikuluan biltzen baitu gaztelera eta Kolombiako hizkuntza ofiziala, talde etnikoen hizkuntza eta dialektoak ere ofizialak dira euren eskualdeetan. Gainera, 2010. Urtean jatorrizko hizkuntzen legea onartu zen eta honen helburua tradizio linguistiko propioa duten talde etnikoen hizkuntza eskubide individual eta kolektiboen aitorpena, babesa eta garapena bermatzea da. Baina Latinoamerika edo Ertamerikara begiratu barik, Europar batasunean ere euskaraz aparte badaude beste hizkuntza gutxitu asko. Izan ere, Europan bizigaren 500 milioitik gora biztanletatik 40 milioi inguruk hizkuntza txiki edo gutxitu bat hitz egiten dugu. Datuen arabera, 61 hizkuntza gutxitu daude Europan, horietako 30 desagertzeko arriskuan. Eta horregatik, esan dezakegu, naiz eta sakabanatuta egon, espazio bat, antzeko egoera bat eta oso kezka berdintzuak partekatzen ditugula hiztunok. Horietako hizkuntza gutxitu batzuk tosta proiektuak bildu zituen elkar ezagutzeko helburuarekin eta traba horiek elkarrekin gainditzeko bidezidorrak zabaltzen joateko. Mapa honetan, tosta proiektuan parte hartutako hizkuntza komunitateak ikusten ditugu. Horien artean, Galesera, 1,5 milioi hiztun inguru daude naiz eta Erresuma Batuak imperio gehienen antzera sokoratu eta zapaldu dituen arren, Frisiera, 450.000 hiztun inguru osatua dagoena eta Herbeheretako bi hizkuntza ofizialetako bat dena, 1.500 urte inguru dauzka eta hizkuntza germanikoa da, Eskosiera, gaelikoa Eskosiaren jatorrizko hizkuntza, 2. mendeaz geroztik hitz eginda Eskosian eta Europan topa daiteken idatzizko hizkuntza zaharrenetakoa da. Egun 48 mila hiztun dira. Gaelikoa, Irlandaren gaelikoa hizkuntza zeltikoa da, aditu askoren arabera 2.500 urtetan zehar mintzatu dira Irlako herritarrak gaelikoz. 2011ko datuen arabera, 1,77 milioi lagunek dakite hizkuntza errepublikan. Edo Galiziera, 8. mende ingurukoa, inguru hartan latinak daukan evoluzioa litzatekeena. Autonomiak ez dio inongo barmerik eman hizkuntzari eta azken urteetako hiztun kopuru galera esanguratsua da. Aipatu bezala, hizkuntza txiki edo gutxitu guztiek badute zer amankomunean. Estatuen politikak hizkuntza hauek desagertaraztera egon direla bideratuta. Ezen hizkuntza bat galtzen den lekuan, jatorrizko herri bat desagertzen da jarraipenaren ardatzean. Baina hizkuntzen aldeko mugimenduek lan handia egin dute eta egun hezkuntza sistema askotan irakasten dira, legez babestuta daude eta presentzia esanguratsua hasi dira izaten hedabide askotan. Eta Euskal Herrian aspaldi jabetu ginen zein beharrezkoa den euskararen osasunerako hiztunak saretzeko gizarte mugimendua sortzea. Sarean, mugimenduan, elkargunean lanean aritzea, Europako eta Europaz bestaldeko hizkuntza gutxituen hiztunen arnasguneak hauspotuz. Garabide elkartea horren adibide bat da. Lankidetzaren bidez munduko hizkuntza gutxituen biziberritze prozesuak bultzatzen dituen eragilea, euskararen esperientziatik abiatuta. Ezen euskararen berreskuratze prozesuak, hizkuntzak bizi berritzeko oinarrizko ikasgai batzuk eskaini dizkigulako. Horien artean, hizkuntza herriaren bihotza dela, kultura zabaltzen duen gunea dela, hizkuntza eta nortasuna berreskuratzeko taldearen gogo aldartea oso garrantzitsua dela, antzinako eta tradiziozko izaera eta modernotasunerako eta berrikuntzarako joerak uztartzea, eta azkena gizarte ekimenetatik sorturiko erakundeak ezinbestekoak direla. Baina Euskal Herrian, garabideez aparte, badira euskalgintzako beste eragile asko, besteak beste, AEK, kontseilua, euskaltzalen topagunea, ekimen edo tokikom. Eta milaka ekimen, ezagunenak korrika eta euskaraldia, gure hizkuntza ohiturak aldatuz euskararen erabilera handitzea duen ariketa sozial masiboa, gutxieneko baldintza euskara ulertzea izanik. Ikusi dugun moduan, euskararen berreskuratze prozesuak arriskuan dauden hizkuntza gutxitu asko babesteko balio dezake. Bizi garen mundu globalizatuago honetan, egoera benetan larria da. Ipar Amerikan esaterako azkenengo hamarkadan 51 hizkuntza desagertu dira. Arrisku horren aurrean, Europar batasunean, hainbat estatuk nazioarteko hitzarmen bat sinatu dute. Europako eskualde eta gutxiagotutako hizkuntzen gutuna deiturikoa. Bertan, gutxiengoko hizkuntzen aldeko neurriak ezartzen dira. Baina zoritzarrez, estatuek erabakitzen dute ordea, horri atxikitzen diren eta zein mailatan babestu nahi duten. Noizko jatorrizko kulturak zaindu eta babesteko derrigortasuna? Bitartean, gaurko saio honi amaiera emateko, 21. korrikaren bukaerako mezuan Maialen Lujanbiok klika sistema eragilean izenburuarekin idatzitako pasarte bat gogora ekarri nahi dugu. Klika, instalatu eta elika, korrikagin munduari gure oinekin eragiteko. Egin, eragiteko. Eragin, eginarazteko. Norbanakoak egin. Herri mugimenduek eragin. Erakundeek eginarazi. Besterik ez, Matiox, Txaltumai, Supaiki, Tankewol, Grazas, Grazies, Eskerrik asko, eta laster arte.